Bueno, Laxaro, lehengo astean esan zen igun, hor iauteritan zuekin bat egin genuen, eta zuzenean esan zen igun joereak jotzeari utzi behar zeniola, 55 urte eta gero, zergatik erabaki hau, Laxaro? Bueno, joareari utzi ez dute ingo. Ha. Utsa pixko bat, inauteritan, nahi diot, itxunan, nola neskata, nola mutilta, nola umeta, dena, kriston arrobia dago, kriston pila batek jotzen dute, eta ongi gainere. Eta pixko bat, inbar diote ekeri utzi ardura pixko bat, ni han izango naiz, zerbaitan irakusten behar baduten ere aurkun bat. Baina utzi ez dut ingo, Xabi. Ibiliko naiz, pues hori ba, euskal beste matian, edo boda matian, edo beste kilometrotan, edo adibidez guain egun urte egiten dute aurten Zarautzan, euskal jai hasi dutela, eta ni jo ditu 50 urte Zarautzan. Eta ja invitazio iritsi zait, eta joanen naiz. Tengo zara. Joanen naiz. Okazio berezietan hor egon nahi duzu. Bai, nola ez ba. Hau utzitzia segitu nola beste urte ibilita oso ez da ona. Zu, 15 urte zen dituela hasi zinen, nola gogoratzen dituzu hasiera haiek? Buah, ikaragarria. Orduan, bueno, ni txikitan ere biltzen izan, 5 urtekin, 6 urtekin, baina 15 urtetan, horren argazki horretan, gabe hartan ez nuen lorik egin. Argazkia teliken lehenko inautik egiten zuten dende jauztadoen mundu honetan, baina errantzia teliken, bueno, laxero bihar joari patu hartiok. Eta, buah, ikaragarri esan duzen, bri, eta orduten tunturru hori, eramatuntun hori, nera amakin ziren, beste batekin, Pepita edo aitzen zirenak egiten, eta ikaragarria. Ni eta beste bat, Jose Martin, oain ez dago mundu honetan, minio, berakin izan izan bikote, eta orduan beti joaldun berak izaten ziren, beti 6-8 amarriteko oso gogorra zen, minio, oain piloa eta oain. Beraz, zuretzat egun importantea izan zen ura, haizu, eta hor argazkien ikusi ditugu, garai hartako zure jantziak, 15 urterekin, gaur egungoekin alderatuta, aldaketa handia egon da hor, edo? Ez, joarietan eta larruetan eta tunturruan teoritan ez da aldaketik egon. Aldaketak izan du dire, lehenego, beste pausuak, eta, karo, lehenego gutxiko ibiltzen zen, gutxiko erran nahi dut, nola gutxi ginen jotzen, beste pausu bat ibiltzen zen, baina guain nola igual laroi, aurten laroitik gora ginen astelenean inauteri turengo unian, eta astirtin berdin izango zen zubieteko unian. Orduan, hartu behar da hor tamaina batian pausua denak ongi joateko. Ez bizigot, ez azkargot, ez bantxogo. Ze zaila, eh? Bai, oso zaila da, ez du mate meno. Eta joareak jotzeko modua aldatu da? Aldatu da era horretan, lehenio igual jotzen zela bizigo edo hori, guain, pausu ere indegu pixko bat moztu edo, aldatu edo, jotzeko forma aldatu. Orduan da, amertze gara helako, ez galtzeko pausu bat, porque gaineko maten du, batzek klint, abesti klant, ez? Eta hori aldatu da pixko bat, eta gero aldatu da, leheno, etzen, emakumeak eta ez duten jotzen, ino guain bai, eta nola gainere, oso oso honak datozte, eta nahetako hurik poza ikara garria da. Bai, haizu Laxaro, zuk ekarri dituzuzuk hainbeste urtetan erabilitako jantziak, hartuko dugu Maialenak eta biok hartuko, hau handiak dira, eh? Bai. Telebistan ikusten ditugunean txikiagoak ematen dute. Bai, eta handiagoak ere. Baduka honek pixua, Laxaro? Bai, horik joari eutxak horri biliko, 7-8 litro horri biliko, 7-8 kilo, bai. Pesatu gintuen, denak traste guztiak joan ginelikon Washingtonera, claro, pesatu azziren, denak. Ah, erazkinean sartzeko. Erazkinean sartzeko, eta orduan larruak eta denak, hor txibiltzen ziren, 12 kilo, segun ze hori, agero izerdi azten dut elegin larru hori, guan egin kilo gehiago azten dute. Beraz, denera, gorputzean, gutxi gora beraz, ma kilo jartzen zezio? Ba, nik aurten kalkulatu nuen, eta pisatu gintuen gainire, eta hor txea mabitiken erraten zuen amalo urbilego izango ziren. Beru egiten zuen, ez dira inauturik tokat olako berukin izan gutxitan, egiztut izautzen, beti elburrekin eta euriekin eta horikin,
Baina ikaragarri izan zen, hoi bat gradu bai, eta joari ere, ni gusturo ibiltzen naiz, beruakin joari egite soinu gehiago ateratzen du. Bai, bai joari euriekin eta bustitzen deleken barruko izmi hori bueltak asitzen da, erua bazala. Orduan ez du maten bihar bazala golpea, da, maten dugu golpe sekua. Baina asitzen da bera, karo, bustitzen deleken barru ez da busti bar. Eta beruakin, berotzen dira hor ikusten duzu hor, hori lertuta da hola, altzairua lertuta hor goian, maialen goian. Ah, hemen, bai, bai. Hori lertu zen Washingtonen. Ah, Washingtonen? Ziren joari pile bat, hautsin ziren berua egiten zuen berreik horra dutik gora. Beruak eragin da? Altzairua plak lertu gintzen. Ara. Bertan baziren arotzak, mendi joan ginenak baziren arotzak ere, eta engin joan mantzioten... Konponketa bat. Konponketa bat, eta nik uste guen soinu bi ateratzen duen. Washingtoneko irudiak orantxari gara ikusten. Ah, bai. Zuek ekipo kompletoarekin joan zineten, arotzak eta guzti. Dena. Egin egun balagun dentik zaunan, denak. Trikitera bersolariak, askolariak, dentik zauen, txalapartalariak, dantzariak, Kepa Junkera erbera dantzen, mendik behartzen diot hori bat. Zuretzate momentu hori momentu unkigarria izango zen, ez da, Lasaro? Ikaragarria. Zu sekuletzen nuen horrelakorik imaginatu ere egingo, ez da? Ez, nola ba. Ez, beti erraten zuten lehenko edadetekuak, Osokin bat, eta Jose, eta Abrik, eta amaikitara joan den gaituko hainik, amaikitara joarikin. Eta nola da hon hartzai asko horra aire jo bose, edoferdin aldien, ahara, pentsatzen zen. Bino, hau batezen, esmisiun bazkau, eta bitatu ziguten guri. Eta joan ginen, nik nun sinesten, abionin sartu ginelik. Pozpazik. Ona, sekulako aventura.